Etxon, etxon! Lasai adiskide, ez da zer pasatzen. Autobusa joan eta etorri egiten dira. Gainera, hurrengoa, 2 ordu eta erdi barru iritsiko da. Zer da ba hori? Lasai, bitartean gauzak egin ditzazkezu. Adibidez, 11:00 jan, papiroflexia egiten ikasi, edo bestela, gora mindfulnessela. Ez, mindfulness, milanesa, mikronesia. Zer esan dizuet, iritsi da. Bueno, iritsi dira. Jende paratik! Izan ere, gurean batez, bi autobus etortzen dira. Ez alda, harrigarria. Inork ez dezala esan, gurean ez dagoenik autobus zerbitzu. Oso ohitura osasungarriak ditugu. Guraso eta seme-alaben arteko harremana indartzeko elkarrengandi banatzen ditugu. Badakizute, heziketa integral batetarako metodologia berriak. Biak herri berdinera doaz, baina aparte, oso osasungarria familientzat. Ez alden berriro! Mindfulnessin berkat berriro.